Kaixo non. Batzorde nazionalean atzo iluntzean, kurtso politikoa alderdian hasita, aurtengoa izango da ziurrenik, aurrekoak baino tentsionatuagoa hautezkundeen gatik? Ez dakit, e, eh, intentsua guak eh, seguru asko, ez da? Bueno, badakigu den denak, ba, bueno, gure makinaria ba, indartzen degula garai hauek helduta eta bueno, ilusio handiz eh, hasi genuen atzo ikasturtea eta bueno, ilusio handiz ikusten dugu urrengo ikasturtea bat ezbe. E, guretzako oso garrantzitsua dalako alderri sozialista indartsu bate eukitea, instituzioetan egotea eta e, politikan erdigunean egotea orain gauzen bezala, ez da, Guretako oso funtzeskoa da, ba, ari garen politika guzti hoiei, ba, luzetasuna emotia, eta, eta bueno, ba, gizarteak eskatzen gaitxusten gauzei aurre egitea, eta biharda moduan erantzutia. Hitz hmm. du hauteskunde prozesuei buruz, baina uneotan energia da kezka iturri nagusi bihurtuta dagoen gaietako bat eta azken orduotan e, zantzuak hartuta gaude energia trantsizioaren inguruan Euskadin alderdi politikoen artean akordio zabal baterako aukera gehiago egon daitezkela Norvegiako Statkraft konpainiak iragarritako parke eolikoen inguruan agertu diren jarrerak ikusita somatu daiteke hori. Zuk duzu horrelako akordio bat gertu egon daitekela? E, zu dakizunagatik akordio hori lortzeko negoziazioak, e, izketaldiak aurreratuta daude. Ba, e, posteko izango litzateke, eta e, asko postuko nuke, hori ba, lortzen bada, ez da, guk aspalditik, ez da, gaurko gauza bat, aspalditik aldarrikatzen gaoz gure modelo energetiko aldatu inberdegula, beste eredu batetara joan behar garela eta energia berriztagarriei eh, apostu zintxo bat egin behar diegula, bat ez be, hori etorkizuna dalako, ezta? Da? Neri harritzen nabona da, orain batzuek hori hori deskubritzea eta horren alde egitea guk urte askotan ibili gara hori aldarrikatzen eta hori ba, horri babesa, babesa emoten, zer aldatu da eh, askenengo urte hauetan. Oraingo apostua Norvegiako enpresa baten eskutik datorrela eta enpresa hori eguneko egunean publikoa dela, ba, bueno, ba, hori e, e da, logikoa da, baina e, eredua ez da, ez da aldatu alde, alde horretatik gure eredua hori hori da, eta uste dugu, albiste ona dela, ba, enpresa horrek a, Euskadin apostua itea, eta bat ez be, ba, eukeria eukitea Euskadin alako proiektua ingarrantzitsua eukitea. Uste dut, e, ba, gure gaitasuna oso handia dela alde horretatik, eta oso posgarri izango litzatekeak ordi horretara aliatzia. E, alderdi sozialistaren baita denok zaudete jarrera berdinean, izan ere, sate baterako, zumarragan, alderdi sozialista alkatetzen dago, eta mozio bat onartzeaz gain, udalak esan adu, e, bide legal guztiak erabiliko dituela, izazpin, pagotxetan eta oletan egin nahi diren, e, aizerrota parke eolikoa geldiarazteko. Bueno, guk esaten duguna, dena legaltasunez egin behar dela, eta dakagun eh, normatiba juridikoaren inguruan dena ondo egon behar dela, eta hori aztertzek dago, guk ez gauz e, eh, ez da gutxiago ere proiektu hauen aurka, e, eh, kontrakoa esango nuke, guk urteetan ibiligera halako proiektuak eh, babesten, E, eta ez dut uste alderdi sozialistan ez da bai da hori maiganean da honik beste alderdi batzuetan esango nuke ba, ez da bai da hori bai, bai da hola ez e, e, eredu honen inguruan baizik eta beste eredu energitikoen e, inguruan eta konkretuki e, ba, energia nuklearraren inguruan baina guk badakigu ez dago altzera pausurik emateko aukerarik eta etorkizuna ba, ba beste proiektu hauen eskutik etorri behar dela. Baina horrek ez dizue barruan tensiorik sortzen, e, sumarra Zumarra gaukasko hortan e, oso argia izan zelako udaletxearen posizionamentua eta bide legalak erabiliko direla hori geldiarazteko aipatu zelako. Oso tokiko gauzak dira baina esati garrantzia dakagu baita be sumarragan e, eh, eredugarria dela komunitate energetikoen eh, kudeak eta eta esatia dakagu hor ba arrakasta oso hondia euki dutela alako proiektuak eta hori ere oso esanguratua da beraz Gure ustez oso garbia da Euskal sozialisten postura, energia berriztagarrien e, inguruan eta eta etorkizunera begiratzen duen eredugu energetiko horren inguruan. Energiari eri ganez, energia enpresei eta banketsei jarri nahi zaien zergaren inguruan, e, baiezkoa eman dute, diputatuen kongresuan azte honetan, EHK eta EH Bilduk, baina e, esanez beti ere hori, Euskalogasunek jasotzen badute diru hori, Euskalogasunek jasotzen badute e, jarraituko dutela babes hori ematen. Zuk ikusten duzu horretarako aukerarik. Bueno, e, beti gogoraztia dakau guk e, ogasun sistema propio bat dakagula eta gure bere iztasuna hor dagoela, ez da? eta hori arrespetatu egin behar da, eta hor enkaje e, juridiko ere ikusi behar diegula, nik uste dut hori e, posible izateko, ba, berbe egin behar degula, eta ikusteke da hori posible dan ala ez, nik ulartzen dut batzuen postura, baina hemen garrantzitsuena da Espainiako gobernuak e, ba, zerga hori e, probatu egingo duela eta ba, momentuan oso logikoa den gauza bat dela dala aurrera eramango duela. Guk e, gehiengoari kudeatzen diogu, edo gehiengoari begira kudeatzen dugu, eta horre ninguruan esatia dakagu ontxe bertan enpresa batzuen ba, e, ba, ari diren diru sarrerak e, askoz direla, eta oingo momentuan ba, dirua askoz hobeto ba, banatzeko aukeria dakagula, eta uste dut e, momentua dela alako zerga bat aprobatzeko. Etzaizu ez iruditzen e, diru hori euskal logasunen bidez jasotzea? guretako garrantzitsua izango litzateke euskaldun moduan, baina uste dut ez dela ezinbesteko gauza bat, guretako garrantzitsuena da zer gauri aprobatzia eta hori gero e, ikusteke edo e, negoziak txeke dakagu, ba zer nolako enkajea dakagu hemen euskadin, baina nik uste dut ezinbesteko adena zer ga aprobatzia eta ero, ba, bueno, hori, hori biharda moduan e, negoziatzea eta gauzak biharda moduan egitia nola dara mazu, e, gobernuk ide alderdiarekin, eusko alderdi jeleltzarearekin, e, etenik gabeko tirabiran ibiltzearena? Bueno, nik ez, ez, es, nuk esango tirabirak direnik, bakoitza bere, bere eritxisa em, emoten dago publikoki, eta, ba, bueno, e, adostutak ez ditugun materia askotan logikoa da alderdi bakoitza bere eritzi aukitzia eta publikoki asaltzia, ja, ez da? Nik ez nuke tirabirak direnik esango eta politikan ba, tradizio politiko ezberdineko alderdi xabe eh, diskrepantzi batzuk eukitia logikoa dela esango nuke eta oso demokratikoa gainera, ez da? Den dena gauza bera pe, pentsatuko bagenu, ba, ze aspergarri izango litzateke hau, ez da? Ba, Vai, bueno, azor... nik ez dut eh, alako modu berezi ikusten, baizik eta normaltasun osos. E, atzo saio honetan Aitor Estebanek esan zigun esate baterako iruditzen zaiola lotsagarria dela, e, zuk transferentzien inguruan esandakoa, ez direla orain lehentasuna eta transferentziazko asko funtseskoak ez izateaz gain juridikoki ekartzeko oso zaila direla. Bueno, hori txarrez oitzuta gaude Esteban Jaunaren eh, adierazpenekin, ezta eh, ba txarrez dinot beti gauza itxusi asko esaten duela gota hor lagako dut, baina nik ez diot kaso geixagori esango guk esan deuna, izan da transferentzien inguruan eta falta diren transferentziak ez direla esinbestekoak, orain dakagun egoerari aurre egiteko eta gure lehentasuna dakagun egoerari aurre egitea da dela nik usteet gizarteak ez duela eskatzen meteorologia edo eh, fondo sinematografikoaren. Eh, ba eskumenak ekartzia lentasun bat denik, baizik eta dakagun egoerari aurre egiteko. Osasun hon bat eukitea, eskuntza sistema bat hon bat eukitea, eta ditugun autobornu erramintak bihardan moduan etalden alden einean geroz eta geixen kudeatzia. Baina horrek ez du esan nahi guk hori defendatzen edo autogobernua edo falta diren eskumenak etorri behar dilela, e, ez direla etorri behar esaten degunik. Hori ez da egia, guk defendatzen degun zeintzuk dira orain ditugun lehentasunak eta errealitate gordinari ikusita dakagun e, ba, ba, dificultade juridikoi aurre egitea eskumen horiek e, ekartzea. Eta ea jota badaki, badaki zer nolako zailtasunak ditugu eskumen batzuk ona ekartzea. Eta e, hori ez da eneko handu esaren inbenzio bat, baizik eta erkoreka zailburuak pasatako lege aldizan informe batean jarritxako gauza batzuk. Hori ez da nire inbenzio bat, eta errealitate gordin hori beraiek badakite. Beraz, guazen zintzo jokatzera eta ba, ontsi bertan e, garrantzi haundisa duten gauzei heltzera. eltzera. Hau tezkunde prozesu honen atarian, eta ikusteko dago, emaitzek zerremango duten, baina PSEek EAIotarekin duen itun iraunkor E eusteko aukerari ematen dio zuen lehentasuna edo ikusita gai askotan dituzuen pitzadura hauek beste bide batzuk bilatzea izan daiteke zuen aukera. Beti esan dugu guretako garrantzitsuena da e zertarako gaude gobernuetan eta ez gaus gobernuetan, ez da? Eta bueno, hauteskunde batzuk egongo dira, bakoitzak bere eh, ba, hauteskunde programa aur aurkeztuko dau, gizarteak eh, bere eritxisa emongo dau eta bere boska emongo dau, bakoitzak eh, eukiko da indarra ikusitza eta aurkeztutako programaren inguruan, ikusiko dugu, ba, dakagun itxuna lusatzeko aukeria dakagun, ala, ala ez, baina hori ez da bakarrikan alde bateko e, gauza bat edo edo posizio bat, baizik eta bison arteko gauza bat, beraz ikusteke dakagu eaiotaren jarrera zein dan, eta zen borontate daukan ala ez, gurekin segitzeko, hori ere ikusteko dago. Datorren astean zabalduko da EPEA, zuen alderdian, e hautagaiak aurkezteko aurre hautagai batzuk badaude Donostiako kasuan esate baterako hauteskunde primarioetarako bi aurre hautagai Donostiako alkategai izan nahi dutenak e, inon gehiago Donostia zaparte aurre ikusten duzu egongo direnik primarioak Ba ba, ez dakit, eh, printzipioz ez da leku askotan hori hori gertatuko, baina hala ere nik eh, prozesu, prozedura hauek oso positiboki ikusten ditut, eta bat larribat eh, leku batzuetan primariak eh, eukitea eta eta bueno, ba ba gauza hauek eh, gertatzea nik oso positiboki ikusten de primariak Ba eh, Ariketa demokratiko osasuntsua dela esango nuke eta bihardan moduan eh, erabilda, beti ba, gizarteak dakagun proiektua esagutzeko ba, balio dau. Beraz, nik oso positiboki ikusiko nuke, ba, ba bueno, e, gertatzen diren lekuetan, e, gertatzia, donostian gertatuko den moduan. Hmm. E, aukera bat direla, positibo ikusten dituzela, baina baita ere alderdi barruko tentsioak eta ezin ez ulertuak azaleratzeko arrisko ere hor dago ez da? Bueno, arrisku hori badago, baina gure kultura politikoan eta gure alderdi kulturan hori aspalditik dator, primaria gure kulturan ere badago aspalditik eta eta bueno, oso positiboki ikusten dira beti, orain ba ba hautagaiak aukeria egiko dabez bere proiektuak asaltzeko militantziari e, eta baita ere gizarte osoari, beraz hori beti positiboa izango da. Militantziak ba aukeratuko da usein izango dan e, urrengo butezkundeetarako autagaiak auta eta bueno, alderrixak berarekin bat egingo dau, eta proiektua ez dakat inungo dudarik, gure proiektuak, tokiko proiektuak alako ariketekin beti indartzu urtetzen direla. E, bi autagai edo nostriako kasuan, Marisol Garmendiak eta, eta Donel Hortzak, aukera berdina dituzte, berdintasunean e, aurkezten dira, edo norbaitek besteak baino abantaila gehiago izan dezake, esate baterako abalak lortzeko unean afiliatuen kontaktua lortzeko biek aukera berdina dituzte? Bai, eta beti izango dute. Eh? Guretako hori eh, oso garrantzitsua da eta Alderri Sozialista beti oso sorrotz jokatzen dau gaurgusa hauekin. Dinoan moduan ariketa hau gure nortasun politikoan ere badaola eta askotan beste alderdi batzuk e, guri begira egoten dira eta gure prozeduren inguruan ere eritxisa emoten dabe eta nik e, eskertuko nieke e, zein beste guri begiratzia e, guri kalte egiteko eta eredu moduan hartzeko ze uste dut alderdi sozialistak dakan eredua eredu oso positiboa dela, oso demokratikoa dala, eta uste dut etorkizunera begiratzen duen proiektu bat dela. Beraz, nik e, prozedura hauek beti oso ondo ikusten ditut eta e, ba, izan bihar moduan ba, autagai guztisak aukera berberak eukiko dute eta baldintza berberetan joango dira primaria goietara. Baina, esate baterako Marisol Garmentia hau bozera male da, egungo iriko egiturako kide, horrek ez tionola baiteko prozesuan abantalle bat ematen? E, gu beti prozedura hauek azten direnean oso zorrotz jokatzen dugu eta ba, prozedura guztiari biardan moduan serio biardan moduan e, seriotasuna emoten diegu ta nik uste dut hautagai guztiak aukera berberak edukiko da belas ez dakat inungo dudarik e, odonel hortzak hautagai e, izateko bere asmoa adierazterakoan e, esan du alderdi sozialista alkatetza lortzeko ambizio gabe ikusten duela azken 12 urteetan noraezean dagoela iria eta azken 8etan sozialista gobernu taldean zaudete ez da nolabait orain arteko kudeaketari egindako emendakin bat e, sentitzen duzu zure agintaldiari edo alderdiaren e, kudeaketari ez kritika egiten? Ba, bueno, ingauzen e, momentuan eta Euskadiko idazkari nagusisean naizen e, moduan uste dut e, ez dela, ez, zela egokisa izango e, ba, autagai baten edo besteen e, inguruan ere eritxia emotian, neutralidadea azaldu egin dut eta horren inguruan ez dakatez ebesa esaterik. E, Eusko Lege Biltzarrean bestalde, ezkuntza izango daudazkeneko izketagai nagusietako bat, hezkuntza ezkuntza lege berriaren aurre proiektu aldizkari ofizialak argitaratu du, sozialistok gustura zaudete, testuak biltzen duenarekin, iruditzen zaizue fidela dela, udaberrian lortu zen aurre akordi horrekin, itun horrekin? Bueno, le eta bain da kau hori borradore badela eta hori bai, esposizio ja. publiko proceduran eh, daola testu hori eta ekarpenak eh, ba, ba egiteko momentua dala, ezta? Da? Hortik aurrera, ba, bueno, hori parlamentura joango da eta parlamentuan ez da aukeria eukiko dugu, eta ikusten dut alderri batzuek, e, ba, ez dakit urduri jarri diren ala, ala presa daukate bere perfila mostratzeko, baina esatia dakat logikoa danaz, e, dala, ba, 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 bakoitzak bere eritxisa eukitzia eta e, denok e, ez egotea euneko eunean, eta hori logikoa da, adostasun batetara aliegatzeko, ba, bakoitzak bere karpenak egin zitsuan, eta baitare alde batera laga izan behar zitsuan, momentuan ba, beste gauza batzuk eta eta logikoa da e, eh, ba, ba, traizio politiko ezberdineko alderdi eh, lau alderdi baten itun batean ba, bueno, e, eh, euneko eh, eh, euneko eh, eh, eunean e, eh, ados ez egotea baina uste pazientzia euki behar degula eta hori ikusteke dakagula zer nolako estabeidak emoten diren eta zer nolako ibilbidea hartzen duen gai, gai hau. Eh, logikoki guk ez gaude e, eh, euneko eh, eunean e, eh, ados baina ikusten dugu guk egita egindako ekarpenak e, ba hor ere badago zela. beraz ba bueno pasientzia euki beharko dugu ta ber nolako ibilbidea hartzen dugu baina guretako funtzeskoa ziren tri, trilinguismoa e, e, ikasleak erdigunean jartzia eta haien ba emaitzak hobetzeko e, aukeriak ere legean sartzia e, segregazioaren inguruan ba, ibilbide berri bat e, ba, aukeria be egotia, hor da beraz guk, e, ba, bueno, esango benuke, gero gerokoak, ikustek edakagur gero, zer nolako ekarpenak egiten diren komunidadearen e, inguruan, eta gero baita ere, zer nolako testua eramaten da parlamentura eta hortik aurrera zer nolako adostasunak edo ibilbidea hartzen duen. Bueno, e, itxan gure eritxisa emongo dugu, baina e, esatia dakagu momentuan, ba, ba momentu oso primario batean gauzela, beraz, e, lasaitasuna eta seriotasuna, mesedez. Elkarrekin Podemos izan da kritikoen e, duguna, e, azken ordu hauetan, e, aipatu duzu urduritasuna, ikusten duzu arriskua lau alderdi nagusienen artean lortu zenuten akordiori zapuztekoa? Ba, uste ez, ez baina behintzat e, esatia daka sozialista gai honen inguruan oso serio jokatuko duela. Hau ez da txantxetako gauza bat edo kalkulo politikoak egiteko egiteko gauza bat. Eta agian elkarrekin Podemos hortan hortan dago. E, ez ka perfil definitu bat, e, nora esean dabil e, ba, egunero eta uste dut e, gai hau hartu dela perfila edo saratapurtxu bat <laughs> egiteko. Ba, bueno, ez da momentu hori egiteko, pazientzi eukiberdegu eta lehen esan dudan moduan, ekarpenak edo egingo diren gizarteak egingo dituen ekarpenak e, ba aztertzeko momentua izango da hemen digitzira eta hortik aurrera ba ikusteke dago zer nolako ba ba bai bilbidea dakan lege hau baina uh. lege hau e, etorkizunerako oso garrantzitsua den lege bat izan behar da eta hau seriotasun eskudatu egin behar dugu de, de, e, alderdi guztizon aldetik badira diotenak etzaiola lege testuan beharra dinako lehentasunik aitortzen eskola publikoari eta tunpeko ikastetxeen zat, erreskate bat dela eskutuan planteatzen dena eh, zukori, publikoaren lehen ezpen hori bermatua ikusten duzu, irakurri duzunagatik. Ba, ez nuke esango lehentasun hori hor da holik dinote e, kontzertatuaren inguruan ikuste dut e, eskola publikoaren protagonismoa hor lege hortan borradore hortan badagoela eta espero dut ekarpenen inguruan eta ez ere hori indartzeko aukeria e, eukitia, ez da, guretako hori guztoko izango litzateke eta alden enean hori posible baldin bada alderri sozialista beti eskola publikoaren alde egingo da. Pedro Sánchez agintaldia, azken urte bete pasatxo geratzen zaio oraindik ere legealdia amaitzen baldin bada, eta Patxi López, lehen dakari uneotan diputatuen kongresuan bozera male. Euskal Sozialisten pixua, estatu maian, pesoeren barruan, areagotu egiten du honek? Bai, logikoki, guretako oso garrantzitsua san Patxi López e, lendakariaren bezalako perfil bat hor e, ba, bosera maile moduan eukitia, oso garrantzitsua da guretako alako perfilak ba, ba, bueno, politikaren lehenengo lerroan egotia, nik uste inun, inork ez daukala salantzarik Patsi Patxi Lopezen gaitasuna, gaitasun politikoaren inguruan, eta uste eta albiste oso nahi izan dela e, Euskadiko alderdi sozialistarako, eta neretako pertsonalki e, Euskadiko idazkari nagusi moduan, baita ere, guk, ba, bueno, iradokizun hori e, egin genuen baita ere, ba, gure Madrileko alderdikidei, eta ba, poses hartu genuen albistea, logikoki koalizio gobernuaren osasuna, ze puntutan ikusten duzu, ere e, badirelako etengabe tirabirak. Bueno, ez dira garaionak e, gobernuen dako, gobernu guztien dako, garai oso konbultzuak bizi ari gara, e, egoera ba, ba, nar, nahiko saileari aurre egiten ari gara, eta logikoak izaten diralako lako tira baina nik uste dut, Espainiako gobernua sendo dagoela oso argi daukala zer, e, zer nolako ibilbidea egin behar duen eta uste demostratzen ari galela ba, e, gobernu serio, gobernu sendo eta gehiengoari begiratzen duen gobernu bat garela. Jolanda Diaz, bigarren presidente ordea, e, sumar bere mugimenduaren baitan Euskal Herrian egon berri da, Bilbo pasaden astean izan zen, ikusten duzu, eh? e, zuen boto emale bat beregana joan alizatea arrisku bezala? Bueno, nik eh, aktu hortan, eta prentxaren bitartez ikusi nuena, ba, betiko aurpegiakor hor eh, zela, ez da, ba, eh, iraganeko Podemoseko kideak, oraingo kideak, eta betiko kideak, ez da, eta eh, ez nuen alako gauza berezirik entzun, edo alako proiektu konkretu bat e, Euskadirentzako, ezta? Ta hori, ba bueno, Podemoseko Euskadiko Podemoseko sintonian ere badaola esango nuke, ezta? Ez dakate ez da, proiektu konkreturik e, euskaldun ondako, Euskadirentzako, eta uste e, alderdi batek aurkeztu egin behar dela gizartearen aurrean, ba herri proiektu batekin eta hori ez detik Podemosen eskutik. Eneko Andueza, Euskadiko Alderdi Sozialistaren idazkari nagusia. Eskerrik asko gaur Euskadi retiratortzegatik. Eskerrik asko egunon. Horrengora arte.